Hasi ginen izen baten bila, ze, klaro, ez genuen izenik ordu arte etzen elkartea, eta zine, Oiartzungo bertsozale elkartea, pixkat originalagoak izango ez da. Bueltak eta bueltak agen biltzala, Martzelina Lopetegi harrapatu genuen, Oiartzunen bertsolai izan dua, eta nola ez, aspaldi eta emakumia ahaztua, eta esango nuke, Carmela Laia eta hiruak, ezakit kafe baten bueltan ginen izketan bat eta beste, eta ateratzen Oiartzunen sorkuntza beka, udaberrian atetzen da Oiartzun kulturgile desberdinek, aukera sorkuntzan bidetik, zehoz egiteko, eta esan ostras, ze gutxiak egon Martzelinaz, eta ze gutxiak egon guk, ze gutxiak iten herritarrek, zein dezakegu, eta bat eta beste bat galdetu bestirit, informazio oso gutxi zon. Eta orduan esan genuen, eta guk asmatzen bat jugu hiru bizitza posible Martzelinak, euki posibleko zitunak garaian, eta hortikan, kasualidadez elkartia sortu organon, topen genuen Martzelinakin, eta justizi pixkatik jaldea, bizitza batzuk asmatu gendizkion.